ala bideguna igande honetan egingo du ekainak eta bati bada egun bat ikasleak, irakasleak eta gurasoak batzen diren olabide urte bat gehiago horrela jarrituko duela ospatzeko. Nik uste dut jai hau egiten dela euskara indartzeko eta bati bat olabide bera indartzeko, olabide egoera nahiko larri batean sartu zelako eta gutxo da jai honekin indartzen da bere etorkizuna eta guztiok usten dugu alde batea ikasketak eta zentratzen gara guztiok ondo pasatzeko egun batean. Urte honetara arte ez dugu parte hartu dugu ekintzetan, baina ez dugu ezer antolatu, baina urte honetan ordezkari batzuk antolatu dute batxiller lehenengo mailako guztiak zerbait egiteko, adibidez batzuk tabernan lan egingo dute, beste batzuk hortzean begian, beste batzuk puzgarrietan eta bakoitza dauka ekintza bat egiteko. Eta hori guztia da hurrengo urtean ikasbidaiaren diru zati bat ateratzeko. Urtso bakoitzak egingo du dantza bat edo beste abesti bat. Baina uste dut hori izango dela ikusgarriena. Beti egin da txikiek hilabete hauetan egon diren prestatzen egitaldiak. Oso motibatuta, pozik egiten dute, gustora eta gurasoak ere guztia ikusten dute. Ekintza ezberdina daudelako, nik uste dut guztiok izanduta egon daitezkela, guztiok ondo pasatu dezakete eta gainera euskaraz mintzatzeko leku egoki edo bat dela eta aukera bat dela aritzeko. Orduan guztiok daudera egon bihatzeta etortzeko igandean.